Jarraitzeko gure gurasoak elkarteko lan hildo horretatik, ba, orain eleak hartu indau gure erreleboa. Eta, bueno, gura duguna da irudikatzea eta salatzea eta gizarteratzea gazteekin gertatzen ari diren zier gertatu indan moduen, ba, alako jasarpena eta alako kriminalizazioa ikaragarria. Beti bezala, ba, atxiloketan ondoren, ba, torturapean egindako adierazpenekin eta deklarazioekin, ba, gazte batzuk, urlatako gazte batzuk, epaituta izango dira gau, audientzia auzitegi nazionalean. Procedimiento guzti hori, betidanik salatu indugu zen procedimiento horrek. Zelan izaten dira gauza guzti horrek, ba, atxiloketak, inkomunikazioa, torturak, torturapeko deklarazio edo etorpenaren froga bakarra, eta gauza guzti horrek, eta gero gainera, ba, eskaera fiskala ikaragarria. Hala, ba, eskaera bat, 47 urteko kartzela zigorra, baina daren artien, 57 urteko kartzela zigorra eskaera. Gero, ba, izunak, eta, bueno, da, guretzako da, momentu honetan, eta dagoen egoera honetan, halako gauzak egitea suposatzen da, ba, estatua jarraitzen da, bere estrategiakin, ez dakigu zeren zelburuakin, ze azken baten, ba, hemen borroka guztiak momentu honetan geldituta dauz, jentea gura dau, ba, gauza konpontzea, beste forma baten, eta ez dakigu zertara datozen demasia guztiak.